azken hilabeteetan ugariak izan dira Espainiar eta Frantziar gobernuei espetxe politika aldatzea eskatu duten herri mobilizazioak, eta horien adibide izan dira adibidez Baiona eta Bilboko manifestazio erraldoiak. Gaur ere norabide berdinean Estrasburgoko epaitegian Inés del Rioren kasua aztergai izan den egun honetan, ehundik gora mobilizazio burutu dira Euskal Herri osoan zehar. Eta berriz ere, milatik gora lagun, eskatu dugu Euskal Herri osoan espetxe politikaren aldaketa. Zentzu honetan beraz, herriratik egiten dugun balorazioa positiboa da. Bai gaur mobilizatu den jendearen aldetik, baina baita ere, azkenengo asteetan burutu dugun lanaren ondorioz. Argi geratu baita, lan horren ondorioz, gehiengo zabal batek espetxe politika konponbide klabetara pasatzea aldarrikatu duelako. Azken finean, Euskal Jendarteak 187/2006 doktrina edo biziarteko zigorra ezartzeko doktrina ilegal honen derogazioa eskatu du berriz ere. Europari mezu argi bat luzatu nahi diogu gaurko honetan. Euskal Jendartea doktrina honen derogazioa eskatzen duela eta 2012ko uztailean hartutako erabakiarekin ados dagoela. Eta Inesen askatasuna, zein gainontzeko presoen askatasuna, beharrezkoa dela, bai giza eskubideen bermatzea emoteko, baina baita ere konponbide prozesu bat eta konponbide prozesu horren ondorioz, bak estenatoki bat lortzeko. Hau da gaur egiten dugun balorazioa, eta horregaitik, herriratik espero duguna, da Inesen aldeko ebazpen bat, sententziaren berrespena eta ondorioz doktrinaren derogazioa.